Jose Ignacio Elola, nondik sortu zen eskola hau eratzearen ideia, nola hasi zen eta nola funtzionatzen du? Bueno, nik leheno profesionala izan du naiz, da neon intendente juteko benidorra, da anabilela orduntxe eman zian infarto bat, eta bilotzetik, da orduntxe, da nautzi nuen, da operatu intzia ben. Da pasan nuen ja bile bete hola, da pixar gogortu nintzen, da baimena eman zioen meikuk, da alaxe, nire launa altuna, eta nik, esan genuen esaria jarri eskio hemen frontoilean, jarrik eskola jarri leke, porque lehen egon zan hemen. Ja 10 urte, 14 urte ontzala, da orduan esan genuen, baimena ematen ayuntamentuan, da guk ingilio gestituak, beak ayuntamentua jarritzun baino, gestituak guk konsegitzeko sariana, eta behin hori jarrita, esan genuen, periodikoan jarri genuen, nola eskola jartzeakoa zen, da ilusio naukani, nola ez nuen lan egiten, da retiratu nagoen, pixkateak usteatik, mutilairi, nire ilusio guztia izan da, nire bizi guztien, da hasi ginean, da jarri genuen periodikoa, da etorri zen jende asko etorri izan, baina nola daukaun 3 urte bakarrik, orduan, hartu gendun, zen sartzen ditzianak denbortan. Gelditu zian kanpuan beste 20 mutilo, baina nola orduk ez da ezin gendun gehiago. Eta hola jadamakigu, ja 2 urte, da etortzen dira, aztegea, klaro, segun eskolatik atatzen dira behar 5etan, da guk 6etan aztegea. Da 6etatik behatzita, eta hortan, egunero pasatzen dira, lau grupo esan zaun pasatzen dira. Aurren azten dira lau, be programa mateiku urte guziako, eta behar bakidue, zer dutan torri behar duen. Eta gero, baten bat ezin bali mago, bai da esaminak, bada estudiatu beharra, zer, orduan, abizatzen hau telefonoz, behar bauke behar reglamentun, ezin bali madu etorri, abizatu behar duela, bere kategorin, beste laun bati esatea, onai esaten hau eta nik orduan etxetik, deitze joet, falta eta etorri lekena, orduan beti lau ibiltzeko, porque aurrena pixka berotzen dira, eta gero, iten ordu larden bat pixka berotu, eta gero bestia jokatu. Eta gero partidu bat jartzen joet, eta kiniela bukatzen du, eta alaxe, urte guzti alaxe pasatzen du. Eta hemen diru aldetik hau martxan eukitzeko dirua nondik ateratzen du? Gero, diru ayuntamentuak aurten, bigarren gore, hemen digue 200.000 pesta, urte guzti deporte guzti eman duzeo zer, da guidi 200.000 pesta eman digue. Da lehenotik, gero mutil bakoitza patze du 500 pesta hilan. Porque horrekin, gero kaskua, xestua eta dana behak ekartzetu, zapatilak. Baina nahi ematen da 500 pesta, porque, claro, pelotak inork ez zauken. Da orduan, diru horrekin bat guk, nik hoste joet pelotak eta gero pelota jartzen jo, behar nola ez da giren ze pixuko pelota behar duen, da nik utxugura bera, segun eta dia jartzen joet bere pelota. Eta holaxe, defenditzea geha, oain da niolatxe, defenditu geha, klar, zatizut, nik hosten pelotak eta 500 pestoekin hilian patzen bakoitza. Oida, ilusioan gatik egiten dena. Eta jaialdi hau beraz, ez daiteke diru ateratzeko? Bueno, lehen urtean, nesemia Ameriketan irakoatzen, da etorri izan da, aitan, nahi ez du launtzia biskat, ni launa baskat, eta partidua jokatu lehiko, eta txikito Bolivar da beste atzuk, beste launa behakin jokatu zuen partidu, eta oso politiatea zen, da aurten guain nola huelgan dabiltzan, beha etorri etxea, eta etxen dago, eta euxe behar zantzian, eta nahi bali mazu partidu bat, da zozer atatzen eskolan zako, eta atako dugu, jarriko dugu partidu bat. Bueno, ikusi, orduan da, alaxe, beha batea eta beste ibilia, da, alaxe, intu berriz aurten, festival hau. Eskolan 24 mutil dabiltza, Bai, 24 mutil, bai. Ez da trizut, gehiore badaude apuntatu baino, nola ez da tokik, ez daukaun orduik, oikin gabiltza. Zeia, edade guztietako mutilak hor badukazuen mugaren bat? Dauzkau, jaztena 9 urte da, eta gero beste 16 urte, 16 urte bestiak. Eta ben, klar, hasi ginean guan dela, orduan 14 urte osen gainena, baina urte terdia pasen 16 urte eta 17 pado bat emata dola. Bai, mutil gaztetxoak ikusi ditugu lehenengo partidu. Baina juen jokatzen ari diana, hoi ja 17 urteko mutila dira, hoi ja. Hoi ja 15, bi 15-ekuek eta bi 16-ekuek daude hor. Bale, besterik ez, eskerrik asko.
Exactamente así. Ah, no, el rebote tiene para la ¿Qué sube partido adelante? Primer partido. Venga, no. Zer dela eta hasi zarete hola zestan jokatzen? Bueno, gustatzen zitzaidan da nakan gogoazteko, da entatu nintzen nola Tolosan jarria zuen eskola, da, bueno, etorri nintzen, hartzea ziaten, edo.
Eta zuek nozte? Ba, gutxura berak esan du bezala, ez? Una etorri nintzen behin ikustia eta asko atxegin zitzaidan eta hori, ba, sartu egin nintzen honea. Zer da gehien gustatzen zaizuen kirol honetaz? Nei, ez dakit, nola aurrelariak nola jokatzen duten eta jugadak eta. Zer zarete, aurrelari o atzelari zuen? Ni atzelaria naiz. Ni aurrelari. Atzelaria. Ni aurrelaria naiz, baina bain kanpeonatoetan ez jolazten da, ez jokatzen atzen. Orain. Eta ze asmotan jokatzen duzue? Profesional bihurtzeko asmotan, o Ameriketara joateko asmoarekin, o... Bueno, aurrena deporte egiteko eta forma enoteko ez, eta gero ikusiko dugu. Ba, lehen da bizi, hobi bezala, kirolo bat egitatik gero ikusiko dugu horren. Zer egiten zen gara, ezta? Bai. Baita ere, hola. Eta, bueno, Amerikaren kontuak tentatzen zaitzue, ala ez? Bueno, ezke hori, oain atzo egon zen juizio bat Hartforden eta irabazi egin zuten, eta, bueno, bari duri area ea juten geren, ez? Zuek uste duzu honetaz bizi izatea posible izango dela? Oain konpontzen badute asunto hau, segurazki baiet. Bai, posible izango da honetaz bizi? Ni uste ere, arregatzen bada bai. Bale, besterik ez, eskerrik asko.
Agur!